Atlantikoa zeharkatu eta Argentinara egingo dugu, Buenos Aires hiriburura, Markel Bilbatua Bergararra dako gure zain. Kolombia esango nutzuke. Justo hain lagun bat Erasmusen egon da Kolombian, da oso ondo hitz egin dozta herrialde horren inguruan. Igual Budapest esango nutzuke. Lagun batzuk pasan urtean bertan egon zian, da gauza bera oso ondo hitz egin dozte herrialde horren inguruan, osea hiriburu horren inguruan. Esango nutzuke inglesa, badakit inglesez hitz egiten, baina gustauko jaten inglesa oso ondo menperatzea. Frantsesa, adibidez, esto ez da ezer esaten, frantsesa. Berua, dudabari. Berua da temperatura altua, euskixe. Kaixo Markel, zer moduz? Kaixo Eneko, ondo. Zer moduz doa negua Buenos Aires inguru hortan? Bueno, sufritzen pixkatxo bat. Oin dala astebete edo hasi zan hotza, eta egiz esan da ondio aldaketara ohitzen. Zuk leheneko negua dozu hor, baina zelakoak dira orokorrean horko neguak? Hemengo neguak, temperaturak ez dira izaten oso muturrekuak, baina nik bizi izan duten ez behintzat, aizia oso fina da gabez batez be nahiko txogozten da. Orduan ondo abrigauta junbida. 4 hilabete ja hor, eta laizter bueltan, ezta? Bai. Martxuan etorri nintzen, da oin uztailan, erdikaldian azterketen arabera pixkatxo bat, baina bai, uztailan buelta egingo. Ja, maletak egiten hasitza honezkero edo ondiok ez? Ondio ez. Lasterra zibiakotz, ez dut azkenengo momenturako lagatzeik naiz, gero bestela hau nun sartuko, eta ez dakiz zeinen erregalua nula ganeban da. Aipatu oso martxotik zauzela Buenos Airesen, konta iguzu zer eraman zintuen horra edo zer dela eta zauz hor? EHUko unibertsitate truke programakin etorri naiz, Erasmus edo izenakin ezaguna dana. Eta, pixkatxo bat, egiz esan da, ez naban aukeratu Argentina zehosegatik, bereziki. Izan zen, aukera nun zozten, da horrekin jarraitzu neban. Eta bai, hortan nabil, oin hemengo unibertsitatera juten ez noizean be, eta oso pozik egiz esan da. Magisteritza, ezta? Bai. 3. maila, ja bukatzea. Eta, ze diferentzia dau, unibertsitatetik unibertsitatera? Euskal Herriko Unibertsitatean inguruan ez dut gehiago hitz egitein nahi, baina ona etorri nahi zenean egiz esan da oso esperientzia ona bizi izan dutela. Hemengo, ez dakit, ikusten dute dana oso praktikoa dela, irakasliekiko gertutasune handixa dagoela, ez dala zenbaki bat azkenean, benetan tratua dagoela, da uste dut hemen 4 hilabetetan han 3 urtean baino gehiago ikasteko aukera eduki dutela. Unibertsitateaz gain, zure proiektu personalakin be basabitz? Bai. Ezagutzen nena berandako ni txinbostail naiz. Oindala 2 urte inguru hasi nintzen hila mozten, da oindala urte terdi hasi nintzen sare sozialetan edukisa sortzen. Da ona etorri aurretik esanean, hainbeste gustoko duzu mundu hau, ona etortzean segatik ez jarraitzu. Eta holaxe egin dut, hemen txegabiz, atope. Eta zer esperientzia zabitze ukite, arlo hortan? Ona etortzean, hemengo akademia baten hasi nintzen, hemengo pelukerixako 3. nivela lortzeko, da azkenengo nivela dela. Eta hor 2 hilabete egon nintzen, da oso ondo, gauza pila bat ikasen ditun, gehien bat hile luziak eta lantzen ibili nintzen. Eta gero horrez gain bai, formakuntza jasotzen nabil, bihar bertan koloria da metxak eta lantzeko formakuntza baten parte hartu diot. Jente oso profesional oso honekin be juntatzeko aukera eduki dut, pare bat alditan be modelo itxeko aukera eduki dut. Eta gero hemen edukisa sortzen, kalera urten, jendeai moztu, galderak, elkarrizketak, eta nire saltan nabil mentxe. Hori da, ikusi dugu argazki pare bat hementzat kalian, unia mozten, ez dakit hori ohikoa dan edo zure ekarpena dan? Ohikoa, egisa da, beste eduki sortzaile batzuk be ikusi ditu dela olako antzeko bideoak itzen.
baina ohikoa, ni behintzat egunerokoan kalera urtetzen naizenean da, ez dut inor ikusten kalian hilea mozten. Horra fan zinenien ja, hori zeukan buruan edo gaixo improvisagoa izan da zerbait? Banekixen zehose ingo nebala, zehosetarako karrinean da motxilia material guztiakin, baina neban espero bape adibidez akademia baten apuntatzia, o hainbeste eduki sortzia, da batez be ikusleen gandik be hainbeste apoio eta hainbeste mezu politx jasotzia. Hori guztia benean espero. Ikusliak, hemenguak, horkoak, zekado, jarraitzaile barrixope, igual hanguak, ez? Bai, hona etortzian be kontuko edukisa pixkatxo bat aldatzia nahi izan eban, eta gehien bat, hona etorre horretik dana euskaraz itxen eban, da hona etortzean gaztelerara aldatu neban, batez be hori hemengo jendiak be ulertu alizateko itxen ebana. Eta uste dut, ondio, euneko handi bat Euskal Herrikoa diela, jarraitzaileen euneko handi bat, baina hemengo jende be nahiko txobe hasi da jarraitzen, eta horrekin be oso pozik. Ikastiaz gain eta zure proiektu ez gain, bidaiatzeko aukeria be eukiko zeke, seguru? Zehose bai. Bidaiatu dugu. Argentinan, hiriburuaz gain, pixkatxoa, Kordoba eta Argentinako iparraldia ezagutzeko aukera eukidot, gero Bolivia be ezagutu neban, eta Brasilen be egon ginen pare bat astez, eta Uruguai eta Paraguai be ezagutzeko aukera eukidot. Eta gustoko lekun bat aukeraketako esango ganotzu? Brasil, ni Brasil egin dilitzuko nintzake. Ez dakit lehen ezagutzen, eguraldi ona eta gustoko dutenez, Brasil, bertako ondartzak eta bai, oso politxe. Argentinako kulturiari dagokizunez, ze pentsa osatzu? Ez dakit, hemen jendia ikuste dut oso jatorra ala, oso eskuzabala, beti laguntzeko prest bezala dagola. Eta beti matiakin eskuan, hori ez da falta. Eta Buenos Aires irisa, zer nabarmenduko zeke, iritik? Oso hiriburu oso handixa da, nikenean espero hain handixa izango zanik. Eta ez dakit bai badauka toke europeo hori, eta nabarmenduko nuke, naizta hiriburu oso handixa izan da niretzako pixkatxo bat kaosa egon hemen, Kriston parkeak dauzkazula 10 minutura, da hori egisa esan da pila bat eskertzen da, deskonektatzeko eta oso aukera politxa da. Aizialdirako eta ze aukera eskaintzen duzu, irixak? Danetik. Oina adibidez ni, 14 urten euskanean maiten izian ibiltzen nintzen konpetitzen daola, eta hona etorri nintzenean nik enean espero, baina berriz hori berreskuratzeko aukera eukidot, baina hemen lagunak juten die tango dantza itxeko klase batzutara, beste batzuk badminton, beste batzuk danetik dago aukera zela. Oitura ondisa adibidez, mai tenisa jokatzeko? Bai, nahiko aukera da, bai, oitura handisa dago. Egisa da, nivela ez dela Europakoa bezain ona, baina jun izan izenetan hemen txapelketetara da, jende pila juntatu izan da, eta bai, oso ambiente politxa sortzen da izan da. Orokorrian esan da, zer moduzko esperientzia izan da? Oso ona. Hasieran igual pixkat bildurrez murgildu nintzen bidaia hontan edo, baina egisa esan da oain bukatzear dagoela, esanik oso esperientzia berazgarri izan dela niretako. Unibertsitatea garaixen da ohiko esaten da, zalantzak euki, Erasmus bai, Erasmus ez, zeure partetik, zalantzak dakon horri, ze esango zatzake? Bai, nik esango natzake, azkenean pixkatxo bat bildurrak alde batera lagatzeko, bai beldur, igual pertsonalak, bai unibertsitateak sartu ahal izan duzkunak, baina hori, bildurrak alde batera lagatzeko, eta, alba dago, aukera baldin badauka, animatzeko gustoko dabe herrialden bat tera juteko, eta hori, nik behintzat oso ondo pasau dutela, eta uste dut oso aukera hona da. Itzuliko zara Argentinara, Markel? Nik uste baietz. Etorkizunean bai Argentina, bai orokorrian Latinoamerikara bueltako nizela. Hoi mentzat gerak eta esatzen egunak aprobetxau, eta bueltako bidaia hon. Hori da, eskerrik asko neko. Ondo segi, edarte! Egun.